Gure irakasle taldeak proposatu duguna da proiektu bat itea non inbarden diseinatu turbina eoliko bat, azkenean fluido mekanikan ikuspuntutik optimizatzeko, azkenean haizeak dakan energia zinetikoa aprobetxatu ahal izateko, eta goin behar dugu nolabait analisi estruktural bat bermatzeko bai eskala txikin eta bai eskala handien bere funtzionamendua egokia izango dela eta nolabait kalitateak eta estandarrak beteko ditula. Aztertu dugu ze potentzia generatzeko gai den, eta gero ikusi duguna da indar desberdinak aplikatuta errealidadean ze desplazamendu edo deformazio duen. Eta bagia esan probak desente ondo atea dira, generatu dugu edo koitzu dugu gutxinez potentzia, eta desplazamendua oso txikia izan da, orduan ondorioztatu dugu erresistentea dela pala hau. Eta hain falta zaiguna da bueltan junara, eta ikusi hemendikan konektatuko lirateken bihurgailuak eta nola funtzionatzen duten, hau da, sorgailuak generatzen duen potentzia hori edo sarera itxertatzeko edo isurtzeko gai gehan. Proba horiek ikusi eta balidatu eta ea ondo ateratzen den.